lehen ondorioa da, Gipuzkoako gizarteak garantzi handia ematen diola aldundiak ekonomia zuzpertzeko egindako ekarpenari. Euneko berroita amaseikoma zortzik uste du lurraldia krizialdia gainditzen ari dela. Amairu puntu, hazi da euneko hori duela urte erdi egindako inkestarekin alderatuta. Emaitzek erakusten dute aldundia eta burutzen ari garen politika ekonomikoei esker, Gipuzkoako ekonomia suspertzeko eragile aktiboa dela momentu honetan Gipuzkoako fora Azken urteotan, erretarren eskaera nagusia izan da jarduera ekonomikoa sustatzea. Kalitatezko enplegua sortzen, nola ez? Horiek dira, hain zuzen, foru gobernuak legealdi honen hasieran jarri zituen lehentasunetako bi.